Bueno, bizitza erdigunean jartzea da, gure bizitzak sostengatzen dituzten gauza horiei begiratzea ari gara. Eta nolabait bizitza erdigunean jartzea suposatzen du begiratzea zein da gure metabolismo ekonomikoa eta gure metabolismo soziala. Hau da, nola ari garen gure beharrak asetzen eta horiek nola eta nortzuk ari diran asetzen. Orduan, begiratu beharko genduk eta berdefinitu beharko genduk zer dan bizitza ona, modu anitzean eta modu demokratiko batean, hortaz ari gara. Kontu da ez da horrela bakarrik azkeneko urte honetan zaintza nola ari garen egiten, ezta? Baizik eta hamarkadetako ondorio baten emaitza da, gaur egungo daukagun zaintza sistema, eta zaintza erdigunean jartzeko premia sentitu egin dugula, segurazki esango nuke pandemiaren lehenengo kolpean, baina nahi gabe edo nahita, segunetan ondikan hitz egiten dan, lurperatuta geratzen ari dira pandemiaren kausak. Eta hori horrela ulertuta, zerk sortu duen pandemia hau, ikusten ari garena da, zaintza sistema bere horretan perpetuatzeko joera batean erortzen ari garela berriro ere. Orduan, nolabait ekonomia feministan hitz egiten dugun izeberg horrei begiratu beharko genioke, eta izeberra irauli, benetan biratu, benetan zaintzak erdigunean eta bizitza erdigunean jartzeko. Bizitza sostengatzen duten zaintza individual eta kolektiboak erdigunera ekarri eta horiek bihurtu gure metabolismo ekonomiko eta sozialaren erdigune. Horretarako hitz egin beharko genduke zer dan sistema patriarkal bat, eta egia da alternatiba antipatriarkalak bezala izendatutako hitzartzea daukagula. Uste dut ere, hausnarketa honetan, saio honetan pentsatzen egon naizenean eta prestatzen aritu naizenean, desazkundea, antipatriarkala, horrelako kontzeptua asko mahai gainera ekarri ditut, horien inguruan pentsatzeko, baita ere despatriarkalizatuak, desfamiliarizatuak, horrelako proposamenak ere badaude, Euskal Herri demokratikoago bat edo eraikitzarako orduan hitz egiten dugun horretean, baina iruditzen zait planteatu behar ditugula alternatiba antipatriarkalak baino bizitza, bizigarriak egiten dituzten proposamenak. Zentzu positiboan, zen kolapsoaren aurrean emozioak pizten zaizkigu, emozioengatik mugitzen gara, eta orduan beldurrak paralizatu egiten gaitu. Orduan, horretan pentsatzerako orduan zen olako alternatibak eraiki, ikuspegi positiboago batetikan edo positiboago batetik planteatzea, bizitza bizigarriak egiten dituzten proposamen eta hitz egitea. Eta alderdi horretatik ekarriko ditut, ni agroekologian ibiltzen naiz ikertzen, elikadura sistemetan, agroekologia ikuspegi batetik, eta orduan, horretan jarduterako orduan, agroekologia eta feminismotikan zen olako proposamenak ari garen planteatzen, ze irizpiderekin, eta gero pixkat zabalagotikan ere, ekonomia sozial eta eraldatzailearen aterkipean ere, gabiltza bizitzak erdigunean zer dan aztertzen edo hausnartzen, eta gure proiektuak, ekintzailetza sozial kooperatiboaren ikuspegitik, bizitza erdigunean jartzeko ze irizpidere kontutan hartu behar ditugun. Orduan, gehiago karriko ditut estrategiak, alternatiba konkretuak baino. Zen iruditzen zait oso abiapuntuan gaudela baita ere, kapitala bizitzaren talka honetan. Galdera oso zaila da, egia esan. Nik uste ekofeminismoak daudela, eta hori ariketa hau egiterakoan udako ikastaro honetarako,
ikusten dut badagoela ekofeminismo eta hitz egin beharra. Hau da, ez daula ekofeminismo bat, azken finean ekofeminismoa lurraldeari ere lotuta dagoelako, kulturari lotuta dagoelako, gorputzei lotuta dagoelako, eta orduan kokatua izan behar duela irakurketa hori. Orduan, ekofeminismoak daudela, eta gainera, historian zer bilakaera bat ere egon daela kontzeptu horren inguruan, eta hori ekarri nahi dute, pixkat hausnarketa hori. Eta egondu naiz baitaren nire inguruan, eta ni eraikitzen naiz agroekologian, eta militantzian, eta nire inguruko ere feministekin, ez? Eta beraiei ere bota diet, bati baino gehiagori, egondu naiz pixka bat horrez, galdetzen, ez? Aizue, eta zein da ekofeminismoan daukagun kosmobizioa? Eta zein da Euskal Herritik daukagun kosmobizioa? Eta dauzkate zalantza gehiago erantzunak baino, ez? Edo erantzunak bai, baina zalantza askorekin edo galdera askorekin hobeto esan da, ez? Orduan, ekofeminismoaren kosmobizioa zein den Euskal Herritik, proposamen batzuk mugimendu sozialetatik gehien bat etorri diranak iruditzen zait dauzkagula praktika horietan ezaugarri batzuk, eta horiek hitz egingo dut, baina ez dauzkagu erantzun asko konkretuak esateko zer dan ekofeminismoa, bai iruditzen zait ekofeminismoaren ikuspegi sozialista bat eraikitzea beharrezkoa dela, hau da, gure ekonomia, gure ekologia eta feminismoa uztartuko dituenak, baina horiek nondikan eraiki, gorputza garela, kolektiboa garela eta proposamen politiko badala bai, baina hortik haratago, nik uste zehaztasunera eta egunerokotasunera ekartzeko beharra daukagula. Orduan, pixkat hausnarketa horretaz arituko naiz, ez? Eta galdera hori botako dut, ez? Zein da benetan Euskal Herrian, ez? Ekofeminismoaz daukagun kosmobizioa, ez? Eta apur bat, erantzun hori uste dut eraikuntzan dagoela. Nik uste dut eraikitzen dirala egunerokotasunetik, eraikitzen dela tokikotasunetik, lurraldetik, eraikitzen dela kolektibotik, bai? Eta hortikan eraiki alditugula gure alternatibak izateko zaintza erdigunean jartzea egunerokotasunean ditugun beharrei erantzun da, bai? Benetan ekofeminismoaren irizpideak kontutan hartuta. Eta horretarako, gaur goizean ere asko hitz egin da, ez? Zenolako paradigma aldaketa behar dugun, ekologian, ez? Zenolako panorama nahiko kolapsoan gabiltzan honetan, ez? Eta zalantzarik gabe nik uste dut behar dugula paradigma kulturalaren aldaketa bat. Eta banaketa kultura bat, eta zaintzaren kultura bat. Eta hortik eraiki aldugula, triangelu horrei beste forma bat emateko, ez? Baina egunerokotasunetik eta kolektiboan. Nik uste hor dagoela muina, gure egunerokotasunean ditugun beharrak nola asetzen ditugun modu kolektiboan, eta horiek izan da modu bizitza sostengarria eginda, ez?